aspalditik, baitanek ungituren gana noa. Bestak beste, 22. korrika, martxoaren 31. aurrera, apirilaren 10. egingo da Amurrio Donosti. Ikusten zaitxut, arratsaldeon, Maitanez, emoduz? Kaixo, arratsaldeon. Zain Maitanez, eskerrik asko, hor zain egotiarren. Bestak beste, korrika virtual bat be egongo da. Maitek aipatu nahi zeidan, korrika virtual egongo dela, eta hemen arduraduna, korrika virtualaren badabiltze game irauntxean korrika virtual egiten. Zer da gitxi gora bera, Maite? Ba, bueno, Jesus, guantxe, azalduko digu asko ez hobetoz. Ez da errixea, ulertzea zer dan korrika virtual hori, ez? Pentsadanik erostea kilometro bat digitalki egiteko, eta ez errez, hemen daukagu Discord, hemen hasten dira gauzak eraikitzen, ez, errealitate izango aliz bezala. Bueno, askotan hitz egin dugun bideo-jokoen antzeko zerbait hori, hori modu digitalean eta korrikarako pres. Baina nik uste honena Maitanek azaltzea izango. Martxoaren 25. korrika virtualak Euskal Herria zeharkatuko duelako. Claro, korrika virtualak Euskal Herria zeharkatzeko herri, virtualki, zenba lan, atzetik, Maitane, zer egiten duzue? Apurtxu bete game erauntxean, zeuen sorrerak gogoratuz, apur bat sorreran badau, euskera bideojokoetara ekartzeko gogo hori, ezta? Bai, hori da, Gamer Ontzi elkartearen helburua bideojokoak eta uztartzea da, eta hori hainbat modutan egin dezakegu, eta kasu honetan AEK-arekin daukagun elkarlan polita hau martxoaren 25. ospatuko dugu. Gutxi gora bera pistatxo batzuk egutzi dituzu, ez da zer den korrika virtuala. Horretarako hasteko Minecraft bideojokoa ezagutu behar dugu. Minecraft bideojokoa jadanik 10 urte dituen bideojoko bat da, eta oraindik jarraitzaile pila bat dituena. Eta game erauntzia bere astapenetan jadanik interesa zeukan bideojoko honetan, eta garai horretan Euskal Herriko mapa bat osatzen eta eraikitzen hasi ginen. Eta aurtengo korrika, aitzaki hartuta, Euskal Herriko mapa hori osatzeko asmoa izan dugu, eta horretarako auzolan bat ireki dugu. Zer esan nahi du auzolan hau? Euskal Herriko mapa jadanik hasita zegoela, hainbat hiri jadanik prezeudela, baina aurtengo korrikarako nahi izan duguna izan da, 7 hiriburuak eta beste herri batzuk osatu, eta apaindu eta dotoretu. Besteak beste, asteburu honetan onartu behar dut lanean izan naizela Minecraft zerbitzarian eraikitzen, eta besteak beste Bues Arena Gasteizen eraiki dut, ere maazti batzuk jarri ditut Arabar Errioxa imitatzeko. Zer gehiago, Maulen egon gara pila bat eraikitzen, Eliza ere eraiki dugu, eta esan bezala auzolana irekita dago, martxoaren 18 arte, eta animatzen dugu Minecraft zaleei bertatik zerbitzaretik pasa eta eraikitzera. Ikusten ari gara Maitan, ez zeuke bialdutako argazki horiek, ez da? Asteburuko lana eta nola egiten ari zareten. Hemen zeuen beste helburuetako bat badalako Euskara ekarri bideojokoetara komunitate bat sortu, eta azkenien komunitate bat sortzeko, elkarrekin jolasteko eta elkarrekin gauzak osatzeko eta eratzeko, auzolana, klaro, deitu duzuen auzolan hori ezinbestekoa izango da. Baten batek parte hartu nahi badu zer da zeuen gana sartu eta jazta, ez da? Zeuekin harremanetan jarri. Bai, gure webgunetik pasatzea, besterik ez, eta bertan aurkituko duzue albistetxo bat, eta albistean zerbitzariaren helbidea daukagu. Zerbitzariaren helbidea da korrika.gamerauntxia.eus, eta hor sartuta hasi gaitezke eraikitzen. Ez da beharrezkoa izen ematea, eta baldintza da, errespetuz jokatzea, eraikitzea, Euskal Herriko mapa eraikitzea, eta batez ere Euskara aritzea. Eta egia esan, parte hartze desente daukagu, adibidez, asteburu honetan Grua Karola Bilbon eraiki dute, eta izugarrizko lana dela onartu behar dugu. Ikusten ari gara, bai? Bai. Eraiki zutenean, ikuste dut guztia, geratu ginela hitzik gabe, izugarrizko lana delako. Ni pertsonalki ez nintzateke gai hori egiteko, zehaztasun horrekin, ez da? Eta politena da zerbitzarian sartu,
Eta beno, proiektu batekin. Adibidez, asteburuetan Buesarena eraikitzea erabaki nuen, hasi nintzen, eta batean gertu zen beste erabiltzaile bat, eta galdetu zidan, zertan ari zara? Esanen, hemen nago, Gasteizen Buesarena eraikitzen. Eta, lagunduko zaitut. Eta pixkanaka, azten gara, koordinatzen gure artean, elkarlana sustatuz, eta hori ere polita da, ezta? Euskaraz aritzeko espazio virtuala hau eraikitzea, eta bideojokotan. Maitane, hori galdetu behar dizun, Maitane, ia nola egiten dezuen koordinatzeko, ez? Edo izango da, suposatzen dut, korrikaren pasaizo guztiak nahiko dira irudikatu, ez da? Batez ere, ez bakoitzaren norberaren herria eta hori guztia, baizik aldala, korrika pasatzen diran toki horiek, edo nola doa? Bai, bueno, horrek Minecraftek dituen mugekin noski. Bai, hori da. Guk mapa bat eratu dugu, nahiko handia dena, eta asmoa da 7 hiriburuak eraikitzea, baina gero beste norbaitek bere herria gehitu nahi badu ibilbideari, bai eskatzen dugu identifikagarria izatea, ezta? Adibidez, badago Zuiako gaztelu bat hori inguruan, Amurrio, nik uste dut aste honetan Amurrio pixkat doktoretu beharko dugula, azken finean, Amurriotik ateratzen delako korrika aurten, ezta? Eta bai saiatu gara ibilbidea errealista izatea edo gutxienez orden berdina jarraitzea, ezta? Amurriotik irten, Amurriotik Gasteiz ingurura pasako da, eta bukaera Donostin izatea. Ikusten ari gara irudi horietan, esate baterako Iruñeko udaletxeko plaza, igual azalako, zego goia, bertan txupinazuek jaurtitzen egoteko. Hau, berez, Maitane, aurretik zetorren lan bata, korrikari esker, Baskanien da korrika virtualari esker, aupada bat eman nahi zaiona, gero hemen geratuko dalako be bai. Esan nahi dut, Euskal Herriko mapa virtual bat eginda badago, askotarako izango da, bideojokoetarako izango da, jendeak erabiltzeko izango dau be bai. Martxoaren 25 ez zer da zehazki, pentsatzen dut, hemen nerabiak eta hau dana badakitzen, nire hilobiek 7 urtekin Minecraft sardan badaki, eta neuri kostatu gehiago, baina esate baterako Maitane, martxoaren 25ean bat egiten duenak, zer ikusiko du, hemen ibilbide oso ikusiko dalako 360 gradutan mapa virtual honekin, Twitch bidez jarraitu izango da, zein da antolatu dana, edo zein da helburu honen guztiarena, egun horretarako? Martxoaren 25ean 2 modu desberdinetan parte hartu dezakegu. Bata da parte hartze aktiboarekin, hau da, zerbitzarian konektatuta eta benetako korrika virtualean parte hartuz, eta bestea modu pasiboan, hau da, ikusentzule bezala. Ekintza guztia Twitchen bitartez ere emitituko dugulako Gamerauntziaren Twitch kanalean. Ekintza aktiboa, nolako izango da? Alde batetik korrika egingo dugu, esan bezala eraiki dugu mapa honetan, eta gainera 10 kilometro banatuko ditugu, eta lekukoa eraman daiteke korrika honetan. Zozketa bat egingo dugu, bai, izena eman duten lagun guztien artean, zozketa bat egingo dugu, eta 10 lagunek lekukoa eramango dute, eta joango gara pixkanaka pasatzen. Horretarako, auzolanean bai beharrezkoa da trebetasun eta sormena garatuta izatea, baina korrika egiteko ez. Besterik gabe, konektatu zerbitzarira eta guztiak batera lekukoaren atzetik korrika egingo dugu mapan zehar. Eta gero bai eskainiko dugu denbora minijoko batzuetan aritzeko. Azken finean, elkartearen helburuekin bat eginez ere euskaraz jokatzeko tartea izan nahi dugu, eta Minecraften aritzeko minijokoak olako espazio berezi batzuk dira, ez ditugunak beti zabalduta, bakarrik ekintza konkretuetan, eta hori izango da asmoa. Gainera, izena ematen duten guztien artean oparitxo batzuk zozketatuko ditugu, beraz, Maitane, beste kontutxo bai jautzi jazu hemen gaudela propaganda egiten, ez? Twitcheko kanala zuena, nik uste dut importantea dela, batez ere bultzatzeko horrelako lan izugarria egiten ari dira, bideojokoak eta euskararen inguruan, badago mugimendu bat eta nahiko genuke hemendik ere lagundu, ez? Pixka bat jendeari sar dadila Twitcheko kanalean, bakarrik da Twitchen sartu eta Gamerauntzia topatzea bilatzailean, eta hortxe egongo dira. Eta egiten dituzte gauza oso interesgarriak. Lehengo gunean egon zineten baita hor retransmisio zuzeneko batean, eta egon nintzen ikusten saltxeatzen pixka bat, baina zer egiten dezu Twitcheko kanalean ere?
Ez eguzu pixka bat. Bai, guk gure Gamer Hautsiko Twitch kanalean eduki orotarikoak zabaltzen ditugu, baina beti ere bideojokoen inguruan. Adibidez, podcast bat, irratsaio bat grabatzen dugu, 2 astero, ere zuzenekoak egiten ditugu besterik gabe, bideojokoetan jolasten, batzutan antolatzen ditugun txapelketak ere bertan ikusi daitezke, kasu honetan adibidez auzolaneko lehenengo eguna ere zuzenean zabaldu genuen, eta batzutan eduki bereziak ditugu. Adibidez, emakumearen nazioarteko eguna aitzaki hartuta, aurkezpen bat egin nuenik bideojoko baten analizia genero ikuspuntutik. Azken finean, edukiak euskara sortzea eta gai orotarikoak lantzea ezinbestekoa delako, eta adibidez emakumearen eta genero ikuspegiaren kasuan estereotipoekin apurtzea beharrezkoa delako. Bai, neskak jolasten, erakutsiz, eta bai bideojokotan adituak diren emakumeak ere ahotsa emanez. Bai, oso garrantzitsua ze horrez du guaztu behar beti salaketa horiek daudela, bideojokoen inguruan eta bai enpresa horietan emakumeak pixka bat alboratuta, zokoratuta eta barre. Orduan egiten dan guztia ongi etorria da. Bueno, besan dugu auzolana egiteko deia luzatuta eta besteak beste lanak aurrera egin ala, martxoaren 25ean korrika hasi aurretik, korrika Murriotik abiatu aurretik, korrika virtuala egiteko aukera, lekuko eta guzti, lekuko eramatie baino, plazer handiz ez dagoelako bizitzan. Maitane, plazer bat zu ezagutu eta zurekin berba egiteko aukera hau izatie. Zu berdin, eskerrik asko. Eskerrik asko, Maitane.